Kaixo eta ongitorri ikusentzuleo Kuesinema 2013 programaren hirugarren saiora. Pasadan astean sinemak amestera eroan bazintuen, gaurkoan ametxen atzean dagoena ikusiko dugu Jaio amestu hil dokumentalarekin. Erantzun gehiagoren bila aurreratu gara Aretxabaletara. Bertan, Laida, Odei, Andrea, Iñaki taneritzekin batu gara. Haientzat dokumentala amets edo amets gaizto izango ote zen jakitzeko. Ba, hasiratik genekan argi garbi gai hau nahi genuela jorratu, alde batetik kanek uste genuelako esparru honetan ez zeolako asko sakonduta, ogu behintzat ez genekan asko ikusita, eta gehien bat horregatik kan, gehiago jakiteko eta jendia ere bai irakusteko. Dokumentala hau iten hasi ginean argi geneukan, ba, gure ezaugarri nagusiena zela dokumentalo ikusiko zuten guztik, ba, zeukatela nola baiteko harremana ametsakin. Baina bai geneukan fijazio taldeak zeukan fijazio pertsonal bat, ba, aurkitzeko pertsona bat, benetan ametsakin zeukaten erlazioa, ba, estua, bere biziko estutasuna zeukana. Eta horren, estutasun horren aurren, ba, aurkitu ginean Selenekin, bazala pertsona bat bere ametsako atze zituna eta oso puntu interesgarria izan zitekena gure dokumentalantzako. No, bueno, Igeldoko mendien graba genuen, ba pizketa islatzeko ametsaren askatasuna, dagoen askatasuna ametsetan. Gero Amazane graba genuen kulturetxien, kutxazpazioen Miramonen ebai, Zarautzeko ondartzan eta Donostin Tabakalerako ondun dauden ofizina batzutan. Bai, erabilitugu bai klasian ikusitako pare bat eta gero beste batzuk interneten ikusita eta baino gehien bat erabilitugunak izan dira liburuak edo interneten azaltzean blogetan da hola. Bueno, ba, Selene aukeratu genuen, ba, bere kasua aztertuta gero, ba, nahiko berezia zen. Ze bost ametxe edo gehiago goratzen zituen egunean. Ta hori horregatik aukeratu genuen Selene. Ta Teresa psikoanalista, ba, hori behar genuen profesional bat, ba, hori ametxen inguruan zekiena, ba, psikoanalista bat. Bueno, Selene da 20 urteko neska bat. Eta bueno, taldeko batek ez dautzezun neska hau eta bueno, bere sare sozialetan pixkanaka jutezan publikatzen bere blogen ite zitu ba bere ametsan kontakizunak eta hola, eta orduan pixkat modu horta aurkitu genuen. Beak dauka ametsakin inorrek ez daukan erlazio bat esango nuke, ze izan ba, ikertu iteun datun arabera ameste iteun ametsen 1980ra ba, horrez airian gehatzea eta ez ditugu gogatzen. Orduan, bera oso interesgune handiko neska bat izan da gure dokumentalarentzat. Ba, aurreprodukzioan bi hilabete hartu genituen, grabazioan 8 egun eta postprodukzioan ba beste hilabete. Grabatzeko irudiak kamerak erabilitugu, nahi izan ditugu plano ezberdinak uztartu elkarrizketetan eta audioei dagokionez ba Vertiga eta Zuma erabili dugu. Eta gero ba editatzekoan Premiere programa eta After Effects ba efektuak eta hola lortzeko. Ba bueno, ez da merdeta hasieran dana emozionatuta hasi ginela dokumentalekin da pentsatzen genuen pizkat ba bueno, asko zerrexo izango zala izendana baino adibidez arazo asko eduki genitun kontaktuko eta lortzeko, adibidez psikoanalistin lortzeko, psikoanalista pilei galde geniona beringo altziguen favorie eta kamera horren jendiketzen nahi eta bueno, azkenin ba, bila genuen, baina nahiko zai izen da kontaktuena eta lortzie. Ba, nahiko zaiak izan ziren, batez ere, ametsak oso abstraktuak direlako eta hori fikzionatzea, eta geneukan materialarekin eta presupuesto aurrekontu gutxiarekin nahiko zai izan zen. Bueno, lehenengo hasteko taldin bost pertsona ginen eta bakoitze ba Euskadiko leku desberdineku da eta pixka ez geratzeko hor zailtasuneko genitu, no? Egun baten batek ezin zula, hor dut egile txarra, baina bueno, eta bero, ja, zera, dokumentala eta egoek ionez, adibidez, graba genitun pusketa batzuk, hasieran pentsatzen genuela leku baten zartzi, baina gero proba hau irtu genitun da, igual etzen asko inkajatzen. Adibidez, gure dokumentalin pelikula pusketak zartu ditu eta hasieran ba, arazi uki genuen nunko kau pelikula zati horiek. Pusket hori izan da, uki duen arazua.
Bueno, gure dokumentalaren funts nagusia asteko izan da ametsak bere parametro orokorrean hartu eta parametro horren azterketa egitea, eta bueno, ba, ikusleak ikusle moduan eta ametsak egiten dituen pertsona bezala ba, identifikatuta sentitzea, eta pixka bat, ba, identifikazio horren barruan ba, ametsen inguruan dakiena gehiago sakontzea, eta esan bezala ba, erreferente izatea aipatutako ezaguarriekin. Bueno, guk nahi izan dugu ametzan inguruan pixka bat interpretatzea eraman ikuslia, izan ezagutza ematia horren inguruan, ba ez da horren erresa, ze bakoitzak bere asumatian ametzai buruz jakingo duen ezagutza gehiena izangoa, bere esperientziatik jasoko duena, orduan, ba gukin duguna da hurbilpen txiki batin ametzan inguruan, eta gero ba, ikuslia bultzatu, ba, beak izandako esperientzia ba, aztertzea pixka bat. Ba, bueno, nahi asko gustako ziten ezin duei buruzko dokumentala bat ditu, ez ezin duei buruzko gehiago, ezin duentzat indako dokumentala. Ba, adibidez, itxu batentzat dokumental bat ditu hola, asko gustako ziten, zer irutzezat, pixket diskriminau iteiela, eta, bueno, ba, zehose, irutzezat zehose ongoala horientzat, eta eran batea hobestea, holako zehose egiti gustako ziten. Bueno, zalantzarik gabe gure gaur egungo gizarte hau, ba, gatazkaz betetako gizartea da, eta bueno, askotan gatazka horiei erantzun bat emateko edo zailtasuna dugun neurrutik, ba, gai horiek jorratzea gustatuko litzaidak egia esan. Ba, kezka sozialen inguruan edo eta emakumean da inguruan o, edo musikan da inguruan, ba, zehose gustatuko litzaidak egitea, bai. Ba, adibidez kirolen inguruko zehozer, adibidez Gasteizen dago kolektu bat dela Vitoria Gasteiz Lombard Crew, eta igual horren inguruko zehozer gustatuko litzaidak egitea, bai. Baina hori etorkizuna. Bueno, ba, hola esan da oain ez dakit, eta igual etortze zait ideia bat, eta gero ideia horrekin amateit beste ideia batea eta hola, eta orduan, bueno, dakitena da, nahiko nola inzerra inero esperientzieti datorrena, eta hori da, ez dakit gero zerren inguruan inguruan. Gujaia meztu dit dokumentalin egilidea. Eta bueno, ametsa gustoko badituzue, espero dugu dokumentala bera ere zuen gustoko izatea. Ze polita dan, eguzkia. Baina batzuetan diot, nahiago dudala ilargia. Gaueko argiak itzaltzen direnean, hasten da nire zorion gazia. Guk ezer erakutsi aurretik, zuk ikustea hobe delako, itxi begiak. Baina ez, benetan, itxi begiak. Eta orain, imaginatu lore bat. Lore sorta eder bat, gorriak eta txuria gehienak. Usain goxoa dute. Pertsona bati ematen dizkiozu. Eta pertsona horrek, irribarre egiten dizu. Norberak ikusi dezan, berea eta bakarra den hori. Bakarra den hori. Bakarra den hori.
Nire izena Selene da, eta duela bi urte hasi nintzen nire ametsak gogoratzen. Eta, bueno, konturatu nintzen gauero bi eta bost ametsi inguru oroitzen nituela. Konturatu nintzen hasi nintzen nire kuadernoa idazten, ametsien kuadernoa, eta orain arte jarraitu dut. Inoiz ez zara konturatzen nola iristen zaren ametsen leku horietara, dakizun gauza bakarra da hor zaudela. Nire ametsen kuadernoan amets badaukat bere garaian asko beldurtu zidana. Amets hau askotan errepikatu izan zait, baino behin igogailu hau -7 pisura jetxi zen. Eta sudurretatikan odolez hasi nintzen, eta esnatu nintzen ean odola neukan sudurrean. Bere garaian asko beldurtu zidana. Bere garaian asko beldurtu zidana. Odolez hasi nintzen. Eta esnatu nintzen ean, odola neukan sudorean. Normalean, kolperen bat hartzean, hiltzen banaiz, oso gaizki sentitzen banaiz. Horrelako kasuetan, esnatu egiten naiz. Askotan, beldortuta ere sentitu naiz, zer amestu ote dezakedan, pentsatzen jartzen naizen ean. Edo zeinek badaki, osea, amesten dugunean, benetan, sinisten dugu, gertatzen ari dena, osea, bizitzen dugu, berez da aluzinazio bat kakotzen artean, gertatzen dena da esnatu egiten gea eta orduan badakigu ui, amets bat izan da. Orduan ez da aluzinazio psikotikoa, zeren berehala konturatzen gea amets bat zela. Egin ditudan amets askok harritu izan naute. Eta zalantza horiei irtenbidea emateko, askotan saiatu naiz informazioa aurkitzen. Aztertu izan ditut Sigmund Freud edo Jung bezalako pentsalarien teoriak, baina ez ditut inoiz ondorio garbirik atera. Sigmund Freud, 20. mendean pentsamenduaren garapenean gehien barneratu zen aditua izan zen. Freuden arabera, historian zehar emandako hiru aurkikuntzek gizabanakoaren replanteamendu soziala eragin zuten. Galileok unibertsuaren erdigunea ez ginela ohartu zenean. Darwinek mundua sortzaren arduradunak ez ginela aitortutakoan. Freudek berriz, gure pentsamenduaren kontrola gure eskuetan ez dugula konturatu zen. Sigmund Freud, desioa ametxetan mozorrotuta ikusten dugu gauero. Ia inoiz bere osotasunean, beti dago deformatuta. Kaixo, ni Jona naiz eta 8 urte dauzkat. Gaude zen ikastola, lapur bat sartze zen ikastola, eta ikastola erreitezun da, eta guztik itxita zeuden, eta etortze zen bitxor eskailera bat ekartze zun, eta leiotikan salto egin genuen. Maria Mercedes Arruti Abendibar naiz. Dauzkat 81 urte. Lo hartu gabere ametsakin lekeze. Bai. Zergatik nik uain igual ametsak ditut, baina ez lotan, ez narik. Ilusioekin da horrela. Ze uste zuzu, 80 urte dazkatela eta ja noa ilusionez, ez panoski, bat zabezten. Kaixo patxi naiz eta 26 urte dazkat. Jo, epa, ez tekin nola, baina gogatzen naiz behin, nola ukirun amets bat, aspiradora bat, uste nun zugia zela, niratzetik zetorrela denbora guztian, eta etxia aspiratu berren, ba nire bila zetorren. Eba, ni Jokin Aramuru naiz, eta 15 urte dazkat. Ni txirrendularitza nintzen naiz, eta askotan gertatu zait, amestetela igual karrera doño lehenu, o karrera nahola erori, eta justu momentu hortan esnatu.
Kaixo, Maider naiz eta 20 urte dazkat. Ni konturatzen nintzen hortzu den paiazua gaiztu hasiala. Eta, karo, nahi etzaten sinisten nire amaia izan da, esan, gaiztua dira, gaiztua da, gaiztua, mzuke, txoak eiak. Ikusten nun, paiazuan nahi behi da, eta esaten bezala, bai, zukarrapatu diazun, ez dakiz, hola ez, eta beti horri izatezan, ba, esnatzen nintzen momentu orduan, ez dakit hortik aurrera zepasatu izan dez. Gustoko dut amestea, mundua beste modu batera ikusteko aukera da. Adibidez, norbaitek bere amets bat kontatzen didanean, zerbait berea edo berezia kontatzen duela iruditze zait. Askotan, pentsatzen dut ametxetan bizi nahiko nukela. Psikoanalizean esaten da inkonzientearen sujetoa. Osea, berez, netazko sujetoa da gure inkonzientea. Orduan hori ba, gertatzen zaigun edo egiten dugun guztiak eta gure jarrerak eta gure bizipenak inkonzientetik markatuta daudela edo determinatuta daudela. Kontzientea beharrezkoa da, zen kago, harremanak egiteko edo funtzionatzeko edo bizitza egiteko kontzientea beharrezkoa da, zen kago, inkonzienterekin bakarrik, bueno, ezinezkoa izango zen. Inkonzientea gelditzen da bigarren plano batean, zen kago, bestera inkonzientean daude pulsioak eta hor ez dago, inkonzientean ez daude araurik. Orduan izango zen, bueno, zinezkoa, harremanak edukitzeko. Orduan, kontzientea denbora guztian elkarturi daude, zen, bueno, pertsona osatzen dutelako. Normalian ametsak ez ditu goatzen, eta goatzei dutenean, ba, amets txarrak izatea. Beste batzutan gertatu zaio, ba, literatik eroin naizela, eta momentu horretan, ba, kriston sustu hain ez nahu da, baina, bueno. Ba, bai, ba, ez benka izan dut, ametxetan hola da, derrepente hola erortzia edo zoz, hola, ba, nahi bentza pasatzen zait, eskaireetan bezala, ni joala askotan korrika da, erori izan nahi zor, derrepente batian, de bai. Ta gehor bai dago beste amets bat, izateana, bo, nik amestu nuna bentzat, ba, hori, tipo hortzak, kendu iten izki hola nero burua, edo, erortzen ez hitzaizkiten izpio aurrean eta hortzak erortzen, da, bueno, batzun kasamentzat hori ameste omen dala, ba, edo insegura zaudenean, edo beste batzuk esatu ere bai maitasun falta, edo... Ez kezkatu ametsak inda gauz horiek, ez dia gertatzen geho, eh? Oain ez aldu esaten, leizzer mundua bukatuko ala. Nik aituta dakat antxinako kontua dago, eh? Mila urte betezian ean, jendia dana bildurtuta eta ikaratuta ibilizala, esanaz mundua bukatu behartzula eta menditontorrea eta hilotzen da. Oie dia ametxarrak. Ez kasuek egin gauzak etorri behar baldin bau etorriko ja, zu bilakun gabe. Arratsaldea zen eta 10 pertsona edola geunden lurrian eserita. Bazkaltzen ari ginen, eta bat batean zubitik gizon bat agertu zen, eta pistola eskuan zela. Urruti zegoen, baina gure gana korrika hasi zen. Ni garrasika hasi nintzen, bestei abisatzen, baina inork ez zidan kasurik egiten. Korrika hasten nintzen, eta leku ilun batean agertu nintzen. Nire atzean, tiro eta garrasiak entzuten nituen. Orduan konturatzen naiz lehenoko gizona atzean dudala, pistolarekin, nire burua apuntatzen. Eskuan gizon bat, kerrera begiratu eta neska bat daukat eskumuturrean, lotuta. Batzuetan, bizitza erreala ametxetan islatuta ikusten badut ere, ametxak nireak dira. Beste mundu batean egoten naiz eta posible da batzuk erotuta nagoela esatea. Araurik badagoen, ez. Nire ametxetan bereziki nire mundua sortzen dut, errealitatetik haratago.
Inkonzientean ez daude arauik, orduan kao etika, justo inkonzientea modu batzateko etikatik at dago, edo etiketik kanpo dago. Ba, justo inkonzientea eraikitzen da, ba, claro, sujeto, pertsonak, lehen esan dudana, mundu simboliko batera jaiotzen gea, eta orduan mundu simboliko horrek arauak ditu, kultura batera jaiotzen gea, eta hor daude arauak, daude etika, eta horregatik ere dago, eraikitzen da inkonzientea, zen zenbait gauzak erreprimitu egiten ditugu, ba, mundu simboliko horretan egoteko edo bizitzeko. Orduan berez, inkonzientean etikarik ez dago. Inkonzientea bere araua ditu eta bere araua da, bueno, ba, pulsioak, osea, naia, betetzea eta naia lortzea. Orduan, eta kao, etika justo da, bueno, ba, pizkata arauak eta bestea kontutan hartzea, eta inkonzienteek berez ez du bestea kontutan hartzen, eta zer. Gehaztit ezait. Ere ustez ametxabak garrantzi bat, ez? Azken batean zure imaginazioan fruitu dialako. Buruan dazkasun gauzak, lehen nuetu pentsatu dituzun gauza, bagio askotan ametxetan ebai, ba, errepikatzea erabatea o bestea, ez? Egotea, preokupazioak edo, ez dakit, gauza politare bai batzutan, lanetik. Bueno, ametxak ere bai, ez dakit, nire influentzia bat ikuko ben hola, nire ustez, ez dakit, hola garrantzi handuik ez dut, ematen bentsat, batzuk uste gue, ba, bueno, zozer gaitik handala edo zozer datorrelako, nire gehi esan, beste gabe, ez dut, inolako garrantzik ematen ametxai. Nire nahiz goratzen ametxakin eta horrekin duztu nahu. Zergetik badao jendia eta ezautzen nik gainea batzuek amezakite ditu egin, igual amez txarrak zategen duzenak. Eta geok kezketan, me ba okurrir algo maloi, no boia pasar debajo a la eskalera eta olako txoak egin eta ezat ditu egin. Zergetik, ez soñau, ahi zilik antzit ez dut, soñar. Ez natuta geho iten dian ametsak asko zego xugo dia, lotan iten dian abaino. Eta batez ere, ni bezala dakoa bat limazeate, ametsain, eta geho goratu ez, ba, batez. Nik mundu errealean ezin dut nahi dudana egin edo esan, nahastu izan ditut errealitatea eta ametsak. Nahastuta egon izan du naiz. Baina askotan errealitateak eman ez didana ametsik ematen didate. Milaka amets ditut oraindik egiteko, eta nire begiek errealitatean ikusiko ez dutenaz gozatu eta ikasteko. Pertsona beti da erruduna, arauak existitu bitartean behintzat. Ametxetan ez gara errudun bilakatzen, erruduna gara izatez. Eta hori, ez da txarra. Gero eta errugabeagoak izan, orduan eta errudunagoak izango gara. Ametxak ere, arautu egiten ditugu. Epaitu. Errealitatean bezala. Ametxetan ez berdinak ikusten gara, baina berdinak gara aldi berean. Eguzkia eta ilargia bezala. Bat doanean, bestea dator. Baina egunak berdina izaten jarraitzen du. Ai, esnatzeko momentua iritsi da ikusentzun leok. Datorren astean gozearekin etorri mokaduak dokumentala izango baitugu gurean.